Bi izanen dira musika zuzenean saio honetako erreportaje nagusiak. Lehenik, Lier taldearen etxegu lokala bisitatuko dugu Oiartzunen. Taldeak Tenpluak Erre diskoa kaleratu du, banda bezala iraupen luzeko bigarrena. Doinuak gordindu dituzte, emaitza oldargorragoa bilakatuz. Bigarren erreportajea berriz 8ko handian dator. Alberto Irazu idazlearekin bildu gara Donostiako Bukoski tabernan, Pamiela argitaletxearekin kaleratu duen Roka puntua izeneko liburua ezagutzeko. Bertsoa eta rockaren arteko harremanari buruzko saiakera ederra idatzi du idazle eta musikari donostiarrak. Lier taldearekin egin dut hitzordua Oiartzunen argitaratu duten iraupen luzeko bigarren lana itzaki. Tenpluak Erre izeneko diskoa kaleratu du lauko bandak eta egun zuzeneko aurkezpenetan dabiltza herri. Lide, Etxarri, Joska eta Iker ditut zain entxegu lokaleko atariak. Bakarkako egitasmo bat bezala hasi zen Lier. Denborarekin, kideak batu eta talde izera du egun. Lier jatorrian nire proiektu pertsonal bezala jaio zen. 2015ko maiatzean, atera nuen maketa bat, 7 kantaz osatua, eta taberna txikitan eta olako kontzertu txiki batzuk jo nituen, eta ja 2015ko azaroan lagun batek, Unai Pelaiok esan zidan kontzertu baterako banda bat osatzeko. Eta, erabaki nuen gertutik nituen lagun batzuekin juntatzea, tartean hemen Joska eta Etxarri, eta jo genuen kontzertu hura, nahiko ondo atera zen, eta orduztik aurrera hasi ginen ja talde bezala funtzionatzen. Hasiera baten, pixkanaka jun ginen ja talde izaera hori edo lortzen, eta erabaki genuen ez zela nire proiektua eta ni eta nire banda, baizik eta talde bat. Eta gero 2016ko azaroan, aurreko urteko, 2016ko azaroan, sartu zen Iker Vázquez bateria moduan, eta ja orduztikan egon gera urte eta piko talde formazio berdinarekin, orduan gera gu lauok, eta hori talde horizonta da momentu honetan. Duzuela lau musiko, baina badirela beti egondala beste bat, eta igual disko honekin beste digetu zazkigula, eskenatoki gainean ez direnak egongo, direla gehiago bai tekniko, laguntzaile edo txofer modu nintzen direnak, Zubia, Astu eta Jon, guretzat taldeko kide direla eta txiki hau merezi dutela gutxienez. Taldeak bere musika bidea topatu du lan berrian. Tenpluak Erre disko borobila da. Kantuek lotura bat mantentzen duterarik euren artean. Aurreko diskan bazeon abesti bat, balio izan ziguna pixkat aritik tiraiteko eta esan daiteke pixkat hortikan jo degula diska honetan. Egia da zentratu gehala asko aurreko diskatik honea, estilo aldetik eta soinuan ere ez dala horren bariatua edo, eta baita ere bere abesteko moduan eta nik ikusten dut pixka zentratuago diska hau. Liek esan duen zela ja urte eta piko dela nago formatu berdinarekin eta horrek eragin du. Ensaioak beti gulabok egin ditugu, kontzertutara beti gulabok, eta gulabok beti egotea jotzen eta musika antzeko entzuten eta egin du norabide bat hartzea eta ez norabide bat baina. Basamortutzen diren orduak. Bateria eta basuak osaturiko base ritmikoa trinkotu da disko honetan, eta gitarrak are eta zorrotzagoak dira lan berrian.
Grabaketa izan zen 2 hilabetetan eta ingontan hartu dugu 2017 osoa. Eta hasi geha, bai, esan dezun bezala, base ritmikotik, ez? Eta grabatu genuen maiatzean maketa bat, grabatu genuen diska guztia maketa moduan. Eta orduan ja, bateria grabatu ondoren, Joskakin hartu genuen lana izan zen oso metikulosa, iaia konpas ez konpas. Zaindu genituen zati guztiak, ez? Eta nik uste horrek eragin duela sendotasun hortan. Baita hori zuzenekoak asko egin du, ez? Zuzenekotan jotzeako modua hartu eguna gustoen ikusi geana, hori erreproduzitu dugu diskoan pixka bat, azkenean ikusi dugu erosoago ginela pixka gehiago instrumentuak astintzen eta zarata pixka gehiago ateratzen, eta hori bilatu dugu, eta gero base ritmoko aipatu dezunez, bai, landu dugu desente estudioa, edukioko oso suerte hori, estudioa edukitzea nahi dugunen lan egin izateko, eta orduan hori, gustatzen zaizkigun disko edo taldeetatik abiatuta baita referentzia bezala, saiatu hori pixka bat aberatsagoa egiten. Ahotsetan ere nabari da aurrera pauso bat. Aurreko lanetan ez ziren erregistroetan arriskatu du Libek, territorio berrietan osartuz. Ikusita azkenean kantek hartzen naizian kutsua edo zala printzipioz nire estilotik desente urruntzen naizena, ez? Oiarro, kastunarekin eta estonerra eta horrela. Nik ere hartu nuen reto moduan, alik eta beren egokitzea kanta horietara eta baitaren ere tokea ematea, ez? Osea, bi gauzak, ez? Eta orduan baita ere, musika aldetikan konplexutasuna bilatu genunez, hotsaren kasuan baita ere, orduan pentsatzen baita ere, melodia bakoitza ondo, ez izatea lehenbiziko gauza okurritzen zaizuna, ez? Askotan polita da lehenbiziko gauza okurritzen zaizuna, baina beste batzutan ematen badizkiozu pare bat buelta gehiago aurkitzen duzu beste zerbait odea. Eta orduan horrela jokatu dugu nahiko lan desente eginez, probatuz gauza batzuk eta besteak, eta forzatuz azkenean pixkat muturrerago kapazitatea, ez? Uste dezula gehiago aldezula eman eta saiatzen zera. Bando berean indartu gara. Nik konposatzeko modua normalan ahotsarekin da. Nik gitarra, badakit, baina konposatzeko aina zerbait disko honetan dagoen konposak eta maila horretarako, nire naiz baten bat konposatu dut gitarratik hasita baino, gehienak ahotsetik nahiago dut, kapazitatuago ikusten naiz. Orduan, melodiatik hasten ziren kanta horiek, baino batzuk, Disko berrian hainbat kolaborazio izan dituzte. Joserra Senperenaren teklatuak, Sorkunen ahotsak eta Lidia eta Ainoaren azpi ahotsek kolorea eman diote diskoari. Aurreko diskoan koro guztiak iain zituen beak, eta nahi genuen eman dioguna bere azgarritasun hori hartu duna diskoa, baina genuen bai ahotsetan aplikatu eta ikusten genuen dea bakarra dela eta azkenean bere ahotsa dema guztian nengo zala, ez? Harmoniak nahiko marzianoak dira ahots berdinarekin egin da. Bai, sonatzen zuen sinte batek bezala, maketan behintzat. Eta beak ezagutzen zituen Lidia eta Ainoa, eta eman dioten ikustute kriston kolorea diskari. Gero bestetik dago Sorkunen kolaborazioa, aurten Gasteizko jaitan jo genunean, jetxi ginean beha hortze hon, eta zontzegu, que stoner, ezakize. Eta, esan gero, ¿quieres stoner? Sartuko guzura hotxa hor, aber zeirutzen zitzaion, proposatu genion, aber zeirutzen zitzaion, abestiakian stonerrenean sartzea edo. Eta beha pozpozik eta kolaboratu zuen, eta gatu da, puta madre. Eta gero dago Joserra Senperena, aspalditik ezagutzen detena Juan Baberasategin bitartez, eta bar, eta beti esaten niona, bialiko izuta abesti bat, eta ezakize, eta biali genion Lidek gitarra guztiak egin egindako linea bat, eta zituna tempo aldaketak eta harmonia eta eskala aldaketak eta bar, eta beak hartu zuen hori eta egokitu zuen esan daiteke ekoizpena ere intzula abestian, beak tempoa berdin dintzun eta entzitun zubiak eta bar, eta hortxe dago errostatu abesti.
Tenpluak erre diskoko hainbat kantuetan Euskal Herriko musika estenaz ari dira. Musika talde berriek aurrera egiteko dituzten zailtasunak edo talde konsagratuak dituzten privilegioak aipatzen dituzte besteak beste. Dago, sentsazio orokortu bat, hasteko laguntza pila bat ematen zaiola, laguntza ia beharrez duen kolektibo bati edo jende bati, talde bati, estilo bati. Ja daukatenak bidea eginda eta ja dena oso erreixa daukatenei. Eta, en cambio, laguntza behar dutenei baldintza egokiak ematea, kriston pereza edo ematen duela, izazeri ematen du. Orduan, claro, egoera ez dago orekatua eta desoreka hori handitzen ari da oraindik gehiago, porque oraindik gehiago laguntzen zaie laguntza behar ez duten horiei eta alderantziz. Eta gainera, hori ez dela apostua egiten programatzaileen aldetik oso gutxi apostatzen dela pixkat ikustarazteko Euskal Herrian benetan dagoen musika ekoizpena, ez? Aztaleko gauza bat erakusten da, merkantilizatua dagona eta azkenean etekin aseguratua daukana eta beste guzti horri ez da un frogatu, porque igual baita dauka errentagarritasunari, baina oraindik ez un frogatu, ez zaiolako ez da aukera eman, hor jarraitzen du lurrazpian esango genuke, eta kiston kalde egiten ari zaio musikari, ikusten da baita gizarteak gerozta gaitasun gutxiago daukala musika berria edo pixka bat desberdina entzuteko, ez? Nahi du gehiago ezagutu baino errekonozitu edo, ez? Ezagutzen duena behin da berriz entzun edo. Azkenean dago zirkulo bizioso bat, baina triangulo forman, triangulo bizioso bat, ez? Taldeak, antolatzaileak eta publikoa, ez? Eta azkenean horien artean ari gera alimentatzen gure artean eta denbora aurrera joaten eta arriskatu gabe eta apalankatuz eta horrela, ari gera iristen egoera batera non hori ez den arriskatzen. Programatzaileak ez dute arriskatzen, talde berritzaileak programatzen. Publikoak ez dutu ikusi nahi, ez baditu ezagutzen, eta talde askok hori ikusita ez dute hori egiten. Zeren ez da rentagarria. Bide horretan, publikoa musikalki ez behar dela dio taldeak. Komunikabideek horretan duten garrantzia aipatuz. Publikoa ere, publikoa ez daitekela. Pedagogia egin daiteke. Beti egin dugu, eta beti egin da, irratiek daukaten boterea ez dute onartzen azkenean beraiek gustoari forma ematen diotela eta iritzi publikoari forma ematen diotela. Eta hori onartzen ez den bitartean ez da ateako enkaje horretatik. Ze jendeak entzuten du bombardeatzen zaiona. Eta hori probatuta dago. Probatu kentzen irrati formula guzti hori eta jarri musika eta utzi EP bat probatzeko eta ikusiko zen nola jendea hasten da hori eskatzen ere, porque azkenean ardiak. Zuzeneko kontzertuak dira taldearen indargune bat. Diskoa disko, zuzenean jotzeko disko bat da Tenpluak erre. Komentatzen egon ginen, momentu baten inkluso sinte gehiago sartu, gauza gehiago disparatu, padaren konversazioak. Azkenean bai erabaki genula pixka bat soinua edo gutxi gora bera esaten dena kalean amplia jarrita sonatu behar du pixka bat, ez? Saiatu geha, nahiz eta hori sonatu dezake, baina jo egin behar da. Eta jo egin behar da bestu, egin behar da efektuak aldatu eta gauza guztiek, eta hor dago, ez? Azkenean koordinazio guzti hori, dena batera. Saiatu dugu pila bat, uste dugu aterako dela. Hala ere, uste dugu baita kontzertuak ematen ritmoa hartzen hasten di joan enean, erosoago eta jongo gala senditzen baita. Disko berriarekin publiko berri bat lortu nahi du taldeak. Pausoz pauso, bidea egiten jarraitu azken finean. Ezagutzen ez gaitun jendeak, ezagutzea beti dago ezagutzen ez gaitun jendea, ez? Eta gero ere, jendeak ja ikustea ze rollotatik goazen. Ze baina arte aurreko diska zen bastante eklektikoa eta posaltzitzen gustatu bati eta besteai eta amona bati eta ume bati. Igual orain ere bai, baina ez dakit, jendea ikustea roka egiten dugula, batez ere horretan gaudela gustora eta gero eta jende gehiago ezagutzea. Zeran muturra osartu eta hor egon eta ni usteet saiatu gala gelditzeko etortzen eta disko bat gehiago panoraman eta espero dugu errekonozimendua izatea diskoak.
isilik inola erzo eda abestu. Eta gure musikaz mundu zarra deuzaztu. Gitarra, bateria eta sasoa prestu. Hau maite ez duena bizitzerik ez du. Kaixo lagun guztiak gara ertzainak. Basoan ardoa eta labean kastainak. Batzuk porraz berotzen dizkigute gainak. Musika zoztuko dizkiegu zainak. Gorko lokatu behar dugu edo nola. Zita trajedunak ez ezkigo jola. Gumazkortzeko bota, oien Coca-Cola. Zuek porratzeko gure rock and rolla. Roka puntua da saiakera bat, roka eta bertsolaritzaren arteko harremana zer izan den. Honen abia puntua dago, handengo gaztetxe zaharrean nik ikusi nituelako gauza batzuk bertsolaritzarekin lotuta zeudenak oso rockeroa zen inguru batean, ez da handengo gaztetxean, Bap, Ximorra taldeak tartean zirela, eta baita handengo gaztetxean kaleratu zirelako fanzine batzuk oso hardcore eta punk estilokoak, nun bersoak ateratzen ziren, eta berso kronikak eta bar, orduan banekien zegoela zerbait kontatzeko horren inguruan, eta arakatzen hasi nintzen, azkenean salto egin arte 1960 hamarkadara arte antopatu nuelako berso bat, Joxemari Irindo jarritako puntua Guztapideri zestoan ikasi aldituzu rock and roll eta twist, eta hor ikusi nuen zegoela historia oso ondi bat kontatzeko roka eta bersolaritzaren arteko harremana zertan izan den azaltzeko, ze karo, roka eta bertsolaritza gauza diferenteak dira, bi mundu diferenteak dira, gauza askotan estetiketan, jokaeretan gauza askotan dira diferenteak, eta hori da, azken batean saiakera bat, kronikatik ere baduena, asko, eta ikerketa historikotik ere pixkat baduena, ezta? Ikerketa historikoa kontunatu baldin badu bertsolaritzaren azken hamarkadetako bilakaera bat aztertzen dela, eta baita rokarena ere. Joxemari Iriondok zestoan puntua jartzen dio Guztapideri, ikasi aldituzu rock and roll eta twist. Jartze baldin magera, garai hartako berso saio batean, puntu hori oso lekuz kanpo dago. Esan nahi dute oso gutxitan galdetuko zioten garai hartan gai jartzaile batek, bersolari bati, kanpotik zetozen musika batzuen inguruan, eta gaina bi anglizismo, ezta? Rock eta twist, inglesetik datozen bi hitz, bersolarientzako erabat arrotazienak, alako arrabotsa izenik gabea, esanagik gabea. Orduan, hori oso abia puntu egokia zen saio hori, puntu hori eta berso hori adierazteko ze giro zegoen 60. hamarkadan zenbait koordenadatan, ezta? Eta koordenada horietako bat da, bertsolaritza oraindik 60. hamarkadan oso nekazaritza munduari lotutako jarduera bat dela, oso kontestu gaina jakin batean gertatzen da, euskera oso zapalduta dago, euskera zonatzen den gauza bakarretako bat regimen frankistak, iparraldean frankismoa ez dago, baina onartzen dana bertsolaritza da, eta baina beste alde batetik gazte jende bat badator gitarraren inguruan gauza berriak itira dijoana, eta gainera oso parametro diferentetan euskara eraman nahi dutena beste parametro batzuetara, ezta? Berrikuntzarekin lotuta eta beste ikuspuntu batekin lotuta, ez orduan berso horrek, puntu horrek ematen zuen aukera abiada emateko liburuari. Norbaitek egin nahi baldin badu jarraipena bersolaritzarena rock munduaren barruan, behiratu behar dio berso idatzizko bersoa nola sartu den. Bersolaritza bi aldera ditu, bapatekoa eta idatzizkoa, ezta? Orduan, Errobin, 1975an Errobik atera zuen lehendabiziko rock diskoa, ofiziala, grabatutakoa, eta hor berso idatziak bete-betean ateratzen dira 8 nagusiak, 8 txikiak, Daniel Landartek idatzitakoak. Eta Daniel Landartek
Karo, horrek badaka bere logika. Daniel Landart bi munduen artean ere bazebilen, berso mundua oso ondo ezagutzen zuen, iparraldeko berso munduan sustatzaile ere bazen Landart, eta baina gero ere kantari berrien inguru horretan ere bazauzkan bere harremanak, ez bateako Anje Dualdekin, eta bar, ezta? Orduan hor sortzen da lehendabiziko konexioa, nun sartzen den berso idatzia rockean. Eta 80. hamarkada arte ez da gehiago sartzen. Badaude Koska bezalako talde bat esate baterako, bere kantuetan txirritaren aipamena egiten duena, eta bar. Beraz badago bersolaritzari behiratze bat zenbait kasutan, oso gutxitan, ezta? Baina bersoa sartu errobirekin sartzen da. Txori ez dela eta kokaria, kokatu totalako nahiago maria, kokatu bainoren rastafaria, hori duzu hartaino nahi dugu saria. Zaina bukatu Guztiak gaiarik ez du inak asmatu Gaur baino bazakurkatu Hor, zuk esatezun bezala, 80. hamarkadan euskerazko rockak badaka momentu txar bat. Momentu txar bat, euskerazko rock diskoa oso gutxi dira, 80. hamarkadan oso gutxi dira. Oain perspektiba galtzen dugu, baina bere garaian oso aitzindariak izan ziren euskeraz rock egiten zutenak izan. Orduan hor, bai, ertzainak ja 1981 urte zaharrean egin zuen lehendabiziko kontzertua, 1981 urte zaharrekoa da, eta hor Josu Landa jarritako 8 txikiak kantatzen dituzte, beren abesti oso ezagun horietakoak guk era ertzainak eta ardoan labean gaztainak, eta bueno, orduan hor sartzen da bersoa, Bap eta Ximorra taldearen kasuak ere badaude, Andoainen Bapen kasua seguru asko ezagunagoa dana bere kantu batzuk biniloan eta publikatu zielako eta gero sospetxu intzielako, baina Ximorrarenak berriz erabat aztuta geratu zienak eta Andoainen horren berri bagenuen, horren oroitzapena bagenuen, baina erabat aztuta geratu zen jende askorentzako, ez? Eta Ximorraren kasuan esate baterako bersoak ziren bere kantu guztiak ezpatziren ia guztiak. Eta gero badaude begiradak, bersolaritzarekiko begiradak, Zarama taldeak egiten duena bere kantuetan, ertzainak ere beste kantu batean egiten duena, badago burla egite bat ere, Iparragirreren Gernikako arbola hartuta, Gernikako kakola bihurtuta, baldin badak egiten duena. Bueno, hor begirada bat badago, ez ulertu bat ere badago, guaindikan rock munduarentzako bersolaritza oso arrotza da, bersolaritzarentzako ere rocka ere arrotza da, eta zenbait kasutan sartzen dira bersoak bete-betea, esan dugun bezala, ertzainak, Ximorra, Bap, eta Ruper Ordorikan naiz eta ez dan rockeroa, baina Ruper Ordorikare klabea da, ez da beste estilo batean ere bersoa sartzen, bai. Laurogeigarren hamarkadan Euskal Herrian gertatzen dira bi eklosio, bi estanda gertatzen dira, bat gaztetxeena eta bi berso eskolena. Baina berso eskolak eta gaztetxeen elkartzea, 80. hamarkadatik aurrera gertatzen da, Negu Gorriak egindako estanda
horren ekarritako estanda horren ondoren, eta ja sortzen diranean bersolari batzuk rockeroak dienak itxuraz eta pentsan duz Jon Maia bat bezala, ezta? Oso nabaria. Baina Andoain, nik uste dut hor kasu berezi bat gertatu zen, Andoainen lehendabiziko berso saioa dokumentatuta dago Andoaingo gaztetxean 1985. Eta ez hori bakarrik, fanzine, Andoaingo gaztetxean kaleratzen zen Peste fanzineran berso hoiek ere eraman ziren. Beraz, egon zen berso saioa, sartu zen inguru batean nun jarkorra erabat bete-betean zegoenean musika hori punkaren azken arrastoak ere hor zeudenean, alako batean sartzen da alako giro batean. Da nik uste dut gainera oso giro naturalean Andoaingo gaztetxearen kasuan sartu zela. Zergatik, Andoaingo gaztetxean oraindik ere gaztetxe horretan bazegolako nik interpretatzen dudanaren aldetik mundu bat oso euskalduna eta bueno, bazazkanak batean hanka bat eta bestean ere beste hanka bat, orduan natural gertatu zen hori, ez? Orduan nire ustez oso gogora ekartzeko modukoa da fanzinena eta Andoainen gertatutako berso saio horiena, seguru asko lehendabizikoa edo lehendabizikotakoak izan zirelako haiek, ezta? Peñagarikanok gaur egundoko parranda bota du. Edo, zu Peñagarikanok bota duzu. Eta etxera etortzea, emaztearen ohean sartu ordez, egaina amonaren ohean sartu zara. Batetik ankorrozka, batetik errena, oia okupatu du, hori da txarrena, ez da pintaka bada, hone da karrena, kantzontzil hori gabe, oean barrena, pixka gutxi oedan, ez azurrena, pixka gutxi oedan, ez azurrena. Ba horre ofizialki hor negu gorriak egiteitu gauza oso gauzak ondo. Gauzak ondo ez dut esango beste gauzak gaizki ite zituztenik, ez da gutxiagorik ere. Baina modu berri batean egiten du. Lehenik eta behin ematen dio egiten duen nasketari bersoa eta hip-hoparen arteko nasketa horri ematen dio izen bat. Esaten du hau da berso jopa, orduan formulatu egiten du. Eta gaina lotzen ditu bi gauza elkarrekin lotuta daudenak nolabait ere hitzaren inguruan dantza egiten dutelako, ez? Bersoa eta rapa. Ez? Orduan, hor badago lotura bat, noski. Eta hori ondo formulatzen du, eta gainera ez hori bakarrik. Eramaten dute hori kantu batetara, berso hop kantura, eta gainera single batean, lehendabiziko aldiz ateratzen dituzte. Single horretan, bersolariak eta beraiek, rockeroak. Hau da, lehendabiziko aldia, nun bersolariak eta rockeroak elkarrekin ateratzen dian argazki batean. Orduan, negu gauza asko nahaztu egiten ditu eta asmatzen du formulazio bat egiten. Orduan horrek kointziditzen du gainera beste estanda batekin. Beste estanda horiek zeintzu dira, bersolari batzu berriak badatozte, bersolariak ere sartu dira etxeetara hitzetik hortzera programaren bitartez, telebistaren bitartez, eta orduan horrek danak estanda egiten du, eta hor klabea da negu, hor sortu zen ja simbiosis hortan, erabat klabea da bai. Irrintzika dabil despertadorea eta esnatu da jeiki doktorea. Galdurik ordea, utzi du oea burmuinetan garagardo uoldea. Zezedea dutxa bat eta salbu eta bi tragu eta ikusten dut klaru. Tartean izpiuzikin badaukagu eta bera da bai, baina neure antza du. Neunaiz bai, Mr. Bai, zerbait nahi. Bai, gutarrak niretzako historia honetan da talde klabe bat, ezta. Gainera hemen liburuan ateratzen dugu, argazki bat atera dugu beraien diskoarena, non erakusten da, karo, hau da, hemen egiten dute irakurketa bat argazki honetan beren diskoko azalean, 1986an txirritari egindako omenaldi ospetsuko argazkia, non ateratzen da bersolaritza zarra eta Uztapide eta Basarri, gero horren lekuko hartu zutenak argazki berean, eta gero egiten dute irakurketa hau. Eta karo, hemen beraiek irakurketa honetan, hemen dazkazu Janis Joplin, Marlene Dietrich,
Rip taldeko Mahoma, Julian Retegi pelotaria, bueno, en fin, hemen Mafalda dago, hemen Korto Maltez, nasketa handi bat da esaten duena, ja gure unibersoa ez da gari batekoa, gure unibersoa asko zabalagoa da, orduan txirrita bai daukagu ondoan, hor dago Aitzol ere, baina guk parametro hauetan ulertzen dugu gure bertsolaritza eta gure musika, ez da hor, noski horrek balio du esateko bertsolaritza noraino aiatu dan, baina ez hori bakarrik. Unai Iturriaga eta Elortza hor holtza gainean jartzen dira kantatzen. Beraz, rockeroarena egiten jartzen dira, ez eta nire irudiko hemen ematen dudan, gero saiakeran esaten dudan, karo, rockeroa bezala ere ez dia muitzen, bersolaria badira, estatiko xamar daude, hor badago, joko bat, saiakera honetan ere hortaz aitzen naizelako, ez? Holtza gainean rockero edo holtza gainean bersolari ez dela gauza bera. Hirurogeigarren hamarkadetik ona bertsolaritza esan dezagun sinkronizatu da gizartearekin. Hirurogeigarren hamarkadan zetozen berrikuntzekin ez zegoen sinkronizatuta bertsolaritza, sinkronia arazo bat zaukan. Eta gaur egun begibistakoa da bertsolariak ze sinkronizatuta dauden garaiarekin. Esango nuke gauza askotan aurretik ere bai joaztela gauza asko formulatzeakoan eta bar. Eta roka berriz, da esparru bat ez dana berez euskerarena. Hona etorri zen 60. hamarkadan, baina hor inglesa eta beste hizkuntza batzuk zeuden, hor euskera sartu egintzen. Orduan, gaur egun roka eta bersolaritza edo roka bersolaritza eta rapa edo bersolaritza eta beste edozein estilo berri elkartzen baldin badira, da bat euskera sartu zelako kanpoko mundu horretan, eta bi euskera hegemoniko zen bersolaritzan eguneratze bat gertatu delako gauza guzti hauetara zabalik egon arazten duena, ezta? Orduan, euskerak tartean egon behar du, biak lotzen ditulako. Eta hemen, liburu honetan ere badaude refleksio batzuk, 80. hamarkadan ze testu ingurutan sartu zen euskera rock munduan, izan ere, hor zeuden Niko Txart, hor zeuden errobikoak, iparralden seguru asko behar bada inguru ez horren urbanotik zetozenak, ezta? Baina ego Euskal Herriko kasuan euskera sartu zen rockera oso inguru urbanoetan. Eta kasu askotan gainera sartu zen euskaldun berrien eskutik, euskera ikasten ari zirenen eskutik, Xabier Montoya, Muguru Zatarrak, Zaramako kantaria, Roberto Mosso, esango nuke talde askotan euskaldun berrien aleginari esker ere sartu dela. Orduan hor badago refleksio bat ere badagoen bezala, euskerak egon barko lukela edo indarra ematen diola euskarari kamerinoan egoteak, furgonetan egoteak, ensaiu lokaletan egoteak, hor bizi egoteak, eguneroko hizkuntza bizi hori abestietara heltzeko, ezta? Barrokan beti gertatu den bezala. Ramonesekoek kantatzen zuten, hitzeite zuten bezala, ezta? De Clasekoek ere kantatzen zuten, hitzeite zuten bezala. Beraz, kantatu dezagun, hitzeiten dugun bezala, hitzein dezagun, beraz, ezta? Ari gerala egiten, bilarko partez, etziko partez. Hau zan Bapek kantatzen zuena kontzertuen aurretik. Jende ahaztuta dago, baina hauxe kantatzen zuen.